konformatu behar. Bigarren postuan ikusten duzuen harri jasotzailea, hau ere estraineko zarituko da. Igeldoko harriarekin Aimar Ardantza, Elorrioko harri jasotzaile hau. Rugbian ere aritzen da, sekulako mutilpuska, honek ere 100 kilotik gora, 100 kilo eta 600 gramo hain zuzen ere, eta ea, bere estrainekoan, zer nolako lanak egiten dituen. Hortxe duzue, Aimar Ardantza, harriari helduz. Oso ondo, oso ondo. Bi kolpe eta gora, zen nolako indar erakustaldi egin duen. 8 segundu. Bai, hori ez, oain klabia hori da, oain eutxi mertzaio, ez? Presaka hasi eta ezin da lehenengo 2 minututan tope jasotak ero gehatu, ez? Oain eutxi berdile laguntzaile, hori, demorakin kontrolatu, iruditu, behar izen bat jasotzeko gaidan eta demora horta bota, ez? Hasieran gertatu izan du da, tope hasi eta gero bukeran ezin nian gehatu, lasai geha hasi eta gero bukainan sobratu, ez? Ez jasotzen bezala. Bigarrena ere bikain, eta Igeldoko harria, esan behar, harri jasotzen hasi aurretik pixatu egiten dutela, eta iazko pixu bera mantendu da, hau ere fin mantendu da. Bai, bai. 133 kilo eta 400 gramo ditu. Batzutan hori, gramo batzun gora bera izatu, izango egura den litian arabera, obezitasunen arabera, baina aurten garbituta ekarritu eta oango ez behintzat, arazoik ez, hori. Gero igual azkenatako mutilak, igual harria bustitzealako, edo zure aurretik jardun baldin bada, asko izer ditzeun kirolari bat, orduan izatia arazo gehixio, baina ez oaingoz ikusi dugu Aimar laneako etorri dela eta erakustaldi jamaten nahi dela. Ikusgarri, 3 jasoaldi. Ikuste, harri goziak ez, harrian zaion beren atzen lasai, jaz launtzaileak benga esateko zai dago eta laugarrena ere, erraz. Teknikoki oso ondo, Noski hauek ere pisua bera da, jasoaldi guztietan, baina aurrera egiten duen enean, pisu hori ez da geroz eta gehiago pilatzen joaten da. Hoi da, esan dugu, urtetik urtea iruitzean bezala, forma aldatu dula, zailtasun batzuk edo beste batzuk pilatzen zaizkiolako, jasoaldik astuntzen juteia, oain da klabia, oain eutxte bali maio, solan hona ingo. Osgarrena ere bikain. Eta aurtengoan, aipatu beharra dago, harriak garbituta etorri dela, Luxarbe aritzen da lan horietan, lehen da bizi kartxerrarekin eta ematen dio astindu bat, ondoren eskobila pasa, disolbente pixkat, eta bukararako ospin pixkat ematen omen dio. Eta gaur harriak garbi ekarri du, eta gustorari da, Aimar Ardantza, hau pixkabak eixiago kostazaio, 6. jasoaldi hori. Bai, gauran indio zerbait, igual lepoa heldu jolako, edo txalekoa tope indiolako, baina inungo arazoi gabe da harri jasotzen, Eta martxa honetan, dozena bapai, idoia ez tira txarrak, lehen da biziko agerraldi hemen Igeldoko harrian, eta... Oso onak. Hori da. Euste bali maio oso onak. Askotan, hola laprastaka ezitako, alperrik egin asko galtzea, ez? Oain jasoaldi horrek, igual bestetako 2 bezala kastigatu du. Hori hor da klabia, motila lasaitu, transmititu, hori bere lan egin goula, eta hori, 2 minutu azkal laneako, eta presaka bezala ikustea, ez? Nerbillo puru-puruak egin, ikustea, hori, presaka, behiran heltzeko tita, oso markatutako pausoak ematen nahi dela, eta hori. 8. Matematiketan txarra naiz, baina nik kalkulua erraz egin dut. 2 minutu terdian 6, bider 2, 12, baina hemen matematikek ez dute balio. Lehen ere ikusi dugu, lehen da biziko 2 jasoaldiak, lehen da biziko minutuan eman dizkio Eneko Bilbauk, eta gero kateatuta gelituta, baina Aimar Ardantza bikain ari da. Erregular, orain gehiago kostatzen ari zaio, beste kolpe gehiago eman behar. Epaileak eman dio abisu bat honen aurretikan, hori. Arria berdintzean kasun, hanka geldik auki berdia, ez? Batzutan ikustea, botatzeko garain, hanka aurreatzezula pixkatu, ez tezula, arria berdindu eta botatzeko garain, hanka geldik egon berdu, eta hori abisu txiki bat eman dio, igual horregatik jarria pixkatu urduri, baina ez, hori ondo kontrolatu du, eta aurre lortzeun. Eta lan aiten. Irriste egin dio. Baina ala eta guztiz ere. Zenbat indar daga mutila honek. Errukbian aurrelari gisa aritzen da, baina harri jasotzen ere bikain Aimar Ardantza, Elorrioko harri jasotzailea. Zenbat mutil gazte ikusten ditugun orain, harria beste kirol batzuetatik etorri, bateko eskubaloitik, hau errukbitik, crossfititik, poza ematen du. Lehenengo zetorri geldoa eta... Lan hain hauka, baina hori, jasotzeituna txukun jaso, ez? Denbora baka beste, 2 nahiko zitu, baina beste bat jasotzeko denbora ondoak eta hori, txukun jaso, ez? Goran fallo gabe, beran fallo gabe,
ikusi dugu, hasi da presaka bezala eta hor harri batek kastigo txiki batek are dio gorputzai, azken aurrekoare golpe askokin. Ea 11garrena. Denbora badaka lasai. Eutxe Aimar. Oso ondo. Hortxe, sekulako lana egin du Aimar Ardantzak, 11 jasoaldi bere estraineko aldian Igeldoko harriarekin. Bejonde jola. Haze erakustaldia.